Mocha.info. Bide garbia da. Eriot arriskuan egon arren behar duela dioen arren. Katun, Ibonek eta gainontzeko preso baizue. Egun espetxean diren eta larriki gaixo dauden presoak. Mendekuak eta gorrotoak ezin dituztelako giza eskubideak eta legea ordezkatu ETZELA y venganza. Aunque Ibon se encuentra en peligro, gravemente enfermos. Junto a Ibon son 12 los presos gravemente enfermos.